Euskal Herriko 10 totem bisitatu behar ditugu eta beren etxeetan. Hauek hain gure egin dituzten kantuak, jakin dezagun nondik datozen. Gaur, Andoni Basterretxea, Delirium Tremens. Bueno, Andoni, azken kontzertu bat besterik ez. Santan 27, azaroaren 29an, Deliriumen azken kontzertua. Hori dirudi. Eta zu badaukezu halako sensazio bat, ez dakit, jarri genuen data bat, eta hurbiltzen ari da, baina orain batean, ja benetan bukatzen ari da. Holako sensazio bat badaukazu, edo agian zaude, bueno, bukatu da ia lehen bailen, mesedez. Pixka bitxakin. Bai, hombre, sensazioa lasa da batorra azkena, eta azkena beti da, barkatu, nahiko berezia, noski, oso berezia. Eta alde batetik dakazu amaitzeko gugak eta beste batetik naztezu sekula matxu, orduan zerrekin gelditzen zea, ez? Claro. 91an Venezian despeditu zen, aurreko aldi hartan Delirium Tremens, 2021 batean handik 30 urtera itzuli zeinaten. Hor tartean badakite indituzuela keinu batzuk eta alako gauza batzuk etorrela. Baina ze momentutan erabakitzen du Delirium Tremensek atera behar dugu berriz ere izenarekin, eta gainera atera behar dugu ez bi kontzertu nostalgiko egitera. Atera behar dugu, baldin badagero disko bat egitera, berriz ere birak egitera, berriz ere aktiboan egotera esango duguna. Hori Bilboko kontzertu eta gero. Inigo Mugurezaren omenaldiko kontzertuen kontura eta gero. Horren kontura bat eginan. Jo inun laukanta, eta gure arteko bati, ez diko izatea zen. Hor falta denari, ez da? Bai. Berotu zan eta zizan esaten, ZUH, eta hola eta berriz da guzia, bera eta zaten, a ber, Juantxo, te llevo. Zudakazu lan eta bizimuruak nidakatenakin eta guzakin eta Donostian zubizitzen egin mutrikun eta lokalak eta mobidak eta historisak eta... Bueno, ez hori bakarrik, Andoni, barkatu. Juantxo garai hartan ja bateriarik ez zeukan, eta zure gitarra... gitarra ez dakit zeukan. Gitarra bai, baina azpizan... Hori, eta amplia zebilen mutrikuko talde gazte ezberdinetan. Bai, amplitza zoa mutriko lokalian, nahi nakanotzea jendia izan da nire badizu erabili, kondizio bakarra, bat zaindu behar da mesela. Eta benetan zain zuen deputa damarre, gero eraman zuen konpontzeta dana, eta ondo. Eta gitarria, antxekito parau, etxian, eta bakarrik azkeroko horretan jotera monokeleria, pizkat. Bai, eta bat eginan, eta hau berotu zen, eta berriz ez da gizeta, eta ez dira, venga, tío, a ver, eso, como que no. Eta venga, ana esan. Eta zehinan batzen aztian behin gutxi bera, eta esaten koku jaten. Eta ginen planteamentua, bale, baina hortzako mierda lokal bat hartu, prestatu, gauza batzuk, zentzuk, irurok, eta gero zen beste gauza bat nik esaten eban, eta behare ados, totalmente esaten ginen bisok. Erten bai, baina hori ez, en plan, beteko kanta jota guzia, gozen lan berri bat etxea, ez? Aurkeztuko da, baina disko berri batekin. Eta karo, horri nahi dugu esan, denbora luze bateko lana. Urte bete egitzienaz, azkenean urte tapiko esan zen. Eta ez hori bakarrik, zuek despeditu zinatenean, laukote despeditu zinaten, Patxi, Juantxo, zu eta Inigo, Inigo falta zen, eta berriz ere talde antolatu beharra ere bai. Bai. Aritz talderatu zenuten, gero ja Patxi ere joan zen, eta bere lekuan Mikel Anestesia. Aritzen ez zen rebote badake, manera. Ze lehenko batien ere komentatu ginen hori, gaztia, hiruak eta punto. Eta seginean bizaltzen gaur egun karo ordenagailuan grabatzuko esatxo batzu. Bai, demoak eta probak eta besteak. Eta bisalduta guzak, eta seginean hori ongutzen gure artean komunikazio bat, eta goza play bat. Eta zen tipua portatzen, eta zaten hemen hola, eta gure eskatzen eta hemen zela ikusten zu, eta mobidia, eta zen hemen kling-kling sartzen, eta klon-klon sartzen, eta txufutan izaten ginen, bale, kling-kling eta klon-klon, deputa marrero, baina nik oso batzuk aldeten, beste batzuk ez, eta beste azten eskatzen bigarren gitarria horrek. Eta egun baten bat joan behar eta zain honaritz, bai, hau bai do, eta hau ere bai, baina ni bakarrik ezin eten. Jo, eta itzulera honetan, bi disko egin dituzue, Andoni. Bai, con bi disko, bi album dituzue. Ze izango da azken kontzertu hori? Zuek arituko zarete, azken hilabete hauetan egin duzuen repertorio bera egingo duzue azken emanaldi hortan, ala beste sorpresa batzuk ere izango dira kontzertu horretan, Andoni. Bueno, repertoria berez, antzeko izango da.
Bai, baina sorpresatxo batzuk bai daka gordeta, eta ez da gordeta. Gaur eta orain eta hemen argituko ditugu sorpresa gainera. Vale, hori xe. Sakan gordeta eta bantxe. Bueno, karteletan daude. Gaur, aritu nez, aritzekin hitz egiterakoan, karteletan daude. Bueno, orduan ja esan ditzak, orduan arazorik gabe. Hala ondo Bueno, Aiora arituko dela gauza jakina da, Aiora gainera zuen disko berrian ere kolaboratu du kantu batean. Okerez baldin banago Roberto Mosore, bai? Alde batetik, Jan taldea, bere talde berri zen gure konzertu irukore duenak. Eta gero, aprobetxatuz beste talde batzuk, beste jende batekin batea, ezaginon jadeiak, estamos en esas. Hori da. Gu beti bideo nik eta jende batzuk lehengo talde batzun eta kanto batzun, hori imen batzuk etzaien jode bat, deputa marre zen eurakin kanta bat, edo berakin, edo bea gurekin, edo zehozen aztu eta zerbait itxia, orduan azkenian Roberto kantoko reu. Zaraman kanta bat, gu jota, delirioen jota. Roberto bakarrik Zaramatik eta Delirioen berari laguntzen. Eta gitarrista ere, izango da, Zaramakua. Bale. Hori bat. Aiorarekin egingo zuen kolaborazio, hori garbi da, eta beste biak ere sorpresa dira. Lehen da bizikoa, zuen aserako pausoa egiten horren beste kointziditu zenuten eta halako lotura izan zenuten Jotaki. Azpeiti, azkoitiarrak, Urola, kasu honetan. Hori niretzat garrantzi zuena. Elortxa. Hor, kosteuzaten konbenzitziak aurreiei. Bai, ondo kosteuta, baina zeba horrekin dakau harreman eta kariño berezi bat oso berezia. Gure hasieratan pioa landu zigun eta joder, ze gutxio azkeneko nien horrekin gogorazia. Eta Maolo gitarristare bai okerez baldin banago, ez da? Gomideo eta lo handi hoztigu konfirmau, Maolo! Venga, tío. Hori bai, behar zaitugu. Eta laugarren sorpresa handia kasu honetan esango dugu, Katu jauna. Katu, Baldimara. Baldimara taldekoa. Ze gauza polita. Bai, hau da, ez dakit. Ez dakit, 98 edo 99ko kontzertu batean egongo bagina bezala, ez da? Bai, gutxo gara. Da, berreskuratze total bat, eta gero Aioraren gaur egungo keinuarekin. Hori da. Andoni, ezertan hasi horretik gauza bat esan nahi nizun, ari gara, edo egingo dugu hemendik aurrera, 10 totem izeneko sorta bat, Euskal Herriko 10 musikari benetan pixuzko hartu, eta haiei oraindik ere pixu gehiago emango dien dokumentu sail bat egin nahi dugu, ezta? Eta hori egiteko aukera emantu zitzaidanean, segituan lehendabizi izan nuen, lehendabizikoa Delirium Tremensekin egin nahi dut. Hala egin nahi dut, ze hola estilo ontako zerbait egiteko aukera ere izan nuen zuekin, itzuli zareten honetan, egin zirelako sare sozialetarako eta hainbat bideo eta hainbat gauza, eta esan nuelako, zergatik ez diot Andoniri galdetzen, bere gitarra, nondi datorren bere gitarra, bere ampli hori, horrekin atera ditu, azken batean berak atera ditun kantuak, eta gitarra riffak, eta soinuak eta bata beste, eta orduan hori egin nuen bere garaian sare sozialetarako. Eta orduan orain, 10 totem egiten ari garen honetan esan nuen, lehendabizikoa bai ala bai, Andonirekin egin nahi dut. Batetik gertutasunagatik eta gero bestetik, ikusten nuelako, hemendik abiatu nahi nuela, neuk ere erosotasun bategatik, ezta? Andoni, aurkeztu izkiguzu zure instrumentuak, zure trasteak, mesedez. Batez ere gitarra bakarrarekin ezagutu zaitu nik. Fender Strato beltz batekin, ez? Baina gero ikusten dut, batez ere taldearen atzeko irudiak eta ateratzen direnean, Gibson SG batekin ere ikusten zaitut, hor beroketa lanak egiten, eta horrelako gauzak egiten. Hori da repuestoko gitarra. Repuestoko gitarra. Bai. Horrekin inoiz ez duzu kontzerturik eman. Ez. Beti Fender beltz honekin. Bai, Delirium hasieran lehengonakan beste gitarra bat, olako Weston Concord B, zuri bat, gogoratzen naiz, teputa marre, lekitxar bat izaldu nion eta guzteko zaten berriz ikusti gitarra hori. Eta gero zeitzuan Deliriumekin hasi ginen lehenengo urtean pixkate aurrea o gogoakin eta historizakin, behin egun baten junitzen Donostia eta beti bezala musikan da horretikan pasau eta ikusten eskaparatian gitarra bat, dana beltza, politxa. Batzuetan esatera neska hori niretzat zan mierda, gitarra hori niretzat zan mierda. Eta planteatuta zenukan buruan beltza izan behar zuenik, horrelako... Ez, beste... Beti koloria beltza eta zurixere bai. Eta berez nakan beste gitarria zurixa. Baina esan zan hori, paso eskaparate batetik ikusi, eta esan, joder, tio, zelako gauza, politxa, impresionante pastel. Eta sartu nintzen den dat, esan nuen, zela aldetera man gitarra hori gaur edo itxar, diru gabe. Más o menos.
Esan zian, jun bankoa ekarri faktura performa bat eta listo. Eta ala zintzen nun. Bai. Horintzen horreko bizian bankoa mutrikura, Cajorros Municipal, zan orduan, eta entzien faktura performa bat, orduan itxasoan abien eta errazen ziren. Eta horintzen den da, akojonauta, pensatzen, ez da, txorren horien edo bestia, baina akojonauta pensatzen, aiatu eta gitarrik ez da nola ikusiko berrez, hombre. Aiatu nintzen sartu eta gitarra hori eskapratien ezaguan ja. Eskapratien hori... Lehenbiziko sustoa. Ordo, bale, karriona, iba papela. Eta listo, eta ordutik gitarra oso dekin da. Erakutsi gozu gitarra mesa ez Andoni, erakutsi gozu. Kaua. Kendu mikrofona, lasai. Bueno, fundat naukago oraindik ere, esan barrik ere ez. Fundiak ere, bere ibilbidea dauka. Bai. Bueno, orain gitarra ezagutuko dugu, eta gero laizter amplifikadorea ezagutzera goaz, ze amplifikagailuak ere badauka bere historia kasu honetan. Gitarria da Fender Stratocaster. Hori da, Stratocaster, beltza, goitik bera beltza da gainera kasu honetan, konturatzen gara, golpeatzailea beltza, bai, pastilla ezberdin batzu dauzka. Ez daka ezberdin zasun batzuk, bai, bueno, hau gero nahi punti ipini nuna Telecasterrena da, zer bazaka nolako palanka bat eta... bai, hori da, vibratoa, ez da? Eta orduan zoko bat apurtuta da koinazo bazan aldatzia, eta ez da nari biltzen, orduan kendu noan, ikusten hemen apainoa dakala india. Bai. Eta bueno, kuriosuna dela, munduko gitarra politxina dela beltza. Bai, Osti hau, bera. Bai, bauzka kolpe batzuk. Hau izan zen lehenko aztian, gitarri osita berri lehenko aztian. Lehenbiziko aztean. Boun, amilu lurrea eta ostion. Andoniz, garaiaiek, oraingoa radikala dia, baina garaiaiek haue baino askoz radikalagoak ziren, ez da? Bai, bastante. Erazkota. Baina, honek, historizaraka, gero ere argi torre batera minusako gainea, baika zen. Eta hor daukazun pegatina txiki hori edo zer da, puntu. Marka dauzkazu jarri. Bai, hona dira fluorescente txiki batzuk, batzuetan iuntzen danien asko. Karo, jakiteko nun ari zara, ez da? Bai, tokito bat. Andoni, honekin atera dira Delirium Tremensen kantuak? Asko, bai. Esan nahi nuke, laino ilunaken, hemendik atea da? Bai, laino eta ikusi eta batzu bai. Ikusi ere bai. Esate baterako bogaren delay horiekin eta horiek ere hemengoa dira? Boga igual pizkata horrego ezagun zen. Baina hortxe, bai. Andoni, orain Delirium Tremens gelditzen denean, ze gertatuko da gitarra honekin? Ez da gitzu. Hobe aspira berriz. Edo? Eta amplifikagolia han utziko zu gelan, orduan, eta talde gaztere ematek erabili nahi baldin badu, erabili dezala, ez da? Ez da gitzu lehenko diten ere. Ez da, momentuz, berzitxe man ize pensatzea erren zerren duten hemendik aurrea. Saltzeko asmoik ez dakatiz, ez? Karo. Betiko esan dugu, batzuk gorde eta... Inoiz planteatu duzu bakarbiderik edo beste zerbait edo beste musika estilo bat lantzea, beste izen batek ematen duen askatasunarekin? Zuen baimenarekin? Bai. Hordako dut irekitzen. Planteau, bai, hombre, lehenko batien beti, eta bain ere, bai. Lagun batzuk komentatu zio, jode, bedo, bengoreoko goza bat, bi edo hiru goza, ez? Aldeteuki buruan, oantxe bertan itxeko. Bale, baina guzia da gero amatxo eta joten alperkisa joten ditxe eta gozak eta segitzen lanian eta autoan porzako. Bai, egunerokotasunean ez duzu betarik hartzen horretan. Lehenko etapan ere berdinen, amatxoan Delirium eta esan, datorren urteako beste jende batekin hasiko nahi txosekin eta kantu batzuk konposatzen eta beste izko, beste talde barrioa eta jozen horrengo urtia, eta horrengo eta beti izateran berdina, bai, datorren urtean. Eta urte hori sekula esan heldu. Ez zan heltzen. Beti, zuk aurrera egin ala, harrek ere aurrera egiten zuen, ezta? Pizkanaka. Eta, zimaz, korputzak espazioen eskatzen zetako miardet, ez? Bai. Ez que ez dinko etxea... Gauza provokatu bat. Bai. Eta inontzat. Nik talde bat etxe marete edo zeo zerra emandeko horrezangora nik ondo pasatzeko, eta alba etorzi harkon eta jendia gozatzea nirekin eta goza, epotan horre. Nik Andoni, behin baino gehiagotan ikusi zaituztet orain itzuli zareten honetan, ni badakit nola funtzionatzen duen zuzenekoetan, lehenago aipatzen aritu garenak, ez da, laino ilunak batek nola funtzionatzen duen ikusi, nola funtzionatzen duen bogak, suarekin gainera, eskenatoki guztia argi gorriekin eta jazten duzuenean. Hala ere, ze kantu karritu zaituzu, zuk esan zu, kantua oraindik ere nola da hon, eta jendeak nola bizi duen oraindik ere zuzenekoetan abesti hau? Kantu batzuk. Bai,
hoietatik aparteko bat esan beharko bazenu zein izango zenuke hori? Aparte los típicos, batzuetan lekera esan iez. Batzuetan. Batzuetan, nino esan batzuetan laikidea esan iez. Ah, bale. Eta batzuetan kantua bere, bai. Bai, galdutan hori bere. Ez da hitz, dos kantu batzuk ez da beti bat ere, ez? Ba, claro. Batzuetan konzertu baten entzena kantu bat, ez da, hostia, sartu izena eta... Esan didate. Esan didate. Gero etortzen izenean zuri eskatzeko kantu batzukola pizkatxoa jotzeko tola, sarrera batzuk, eta loko gauza batzuk egiteko. Eta esan didate, batzuetanen erdipareko zatia joarazteko zuri mesedez. Aritzek. Bueno, horrelako zerbait. Bueno, gitarra ezagutu dugu, amplifikadorea ezagutu behar dugu, amplifikagailua. Amplixa. Han atzian dago, Bai. handik ondo entzuten da, ez da, volumenik ematen du, ez? Nahiko kaina badauk ampli horrek, nahiz ez horretik. Horre daka kainoi bat, baina más que impresionantemente impresionante. Andoni, noiz eta non erosi zenun amplifikadore hori? Hori erosi nuan 1986an ustez, bai? Gitarriakin batea, ez dakit urte berdina, baina ez dakit lehenengo gitarra edo amplixa. Eta erosi nion Oskorriko gitarra jotzaileei Vicente Martínez. Vicente Martínez jaunari. Bai. Bai, ninok ez dakit izan izez, orduan ibiltzen ginen matxitxa buleguan, eta behakin batea zakon Angelillo nire lehen guzuen zen gure manaiarra. Eta gu beti de pueblo. Eta nirekan hori gitarra zuri bat, eta ampli dubi txiki bat, eta bueno, gozak junbiarko biarra mesanakoak berosten eta hartzen eta gozak, eta bole. Eta eramantzen ibarra eta amplio eta bole. Nik ezaken jakin gabeze traste erosten ari zilean. Edo bat edo... Hombre, banek izan pizka gauza batzuk. Gauza bakarra, referentzia bakarra esate zien. Amplio hori da, la hostia. Bole. Eta ekarri eta azientzan behakin, amplio hori, eske benetan la hostia da. Bakarritaka oso kurioso daka, guk adibidez kanta guztiak, soinu guztiak guria distorsioekin da, ez? Eta amplio horrek ez daka distorsioik. Orduan beti joia da pedal bat, distorsio pedal batekin. Ez da, tipiku bada, Marsala, hango... Hori da, aritzek erabiltzen duena. Horre daka volumena eta ganantzia, eta orduan lortzen zu distorsioa. Distorsio bat. Fenderren kasuan ez dago lako. Bai, Fenderrek ez dakat, orduan beti erabili zu pedala. Baina da un puto kañon, eta kombinazioa beti erabili izan dut pedal berdina, marka berdineko soinu berdina mantentzen, eta askotan jende galdetu ditzen, soinu berizienak ez zela. Fender Twin Reverb, TC Electronics, eta Stratocaster. Eta Stratocaster. Hori da Andoni. Listo. Nahi maz? Jo, hau banekienik, eta aste honetan bertan deitu indiot Vicente Martínezi. Oskorri taldeko Vicente Martínezi. Eta galdetu nion, Vicente, zuk saldu zen nion ampli bat Andoni eta bai, gogoratzen dut, nola ez. Jo, eta gainera badakit oraindik ere erabiltzen duena, ze neuk ere ikusi izan dute eskenatokian eta nola erabiltzen duen hori. Eta ze esango diazu ampli horren inguruan eta esan zian. Begira, Oskorrin lehen da biziz Bilbon egindako ampli txiki bat genukan. Orduan arekin ibiltzen ditzan. Eta ja, kontzertuak eta ateatzen hasi zirenez, esan, bueno, zerbait proago erosiko dut. Eta berak ere itxuen erosi ementzuen Twin Reverb. Karo, berehala konturatu zen batetik sekulako pixua zeukala, eta gero bestetik sekulako zarata ateratzen zuela, volumena zuela. Karo, balbula duna izan da gainera, volumen bat eman beharra dago, bere benetako soinuri atera alizateko. Orduan Oskorrirekin eta loa etzion oso ondo ezkontzen. Eta orduan etorri zitzaion batzuri saltzeko aukera. Baina ez hori bakarrik, horren aurretik, Ruperren lehen diskoa grabatzerakoan ere, eta Oskorriren zenbait disko grabatzerakoan ere, ampli hori erabili omentzuen Andoni. Ampli horretan historia asko dago Andoni. Zuk erantzun duzun guztiaz gain, aurretik ere ekarritakoak ere bai. Eta ampli horrekin jo esan dugu Wilco Johnson eta jende batzuk ere. Karo. Wilco Johnsonek ampli honekin jodu gainera. Ez honen berdin batekin, baizik eta honekin. Kontako zu geixo, Gernikan konzertu bat, Wilco Johnson, Nomaz eta beste talde bat. Eta eraman genduen alokatzen txufun baterisa eta nire amplisa. Eta zozen, heldu berta, montaron amplisa eta zozen, 3 Twin Reverb, 1, 2 eta 3. Eta gu, bertan probak ikusten, karo, aldintzen bertan egon, eta joiten hau Wilco, bere telekasterrakin, kablia menola, sartu lehenguan, bere teknika raro horrekin hori da. Klak, junbestina, raka, kling, junbestina, a todo esto, junbestina ipitzuan amplixak. Wilco, esan bihar, nekan ikustia txitxarron, zuzenian, eta esena xotik amplixen hosti bat, eta karo, honek eman etxen dugu. Entzuan probak irulakin, klang, zetsuan. Hau, neria. Uala, Andoni. Bai. Ze polita. Hori ezakiz eusuk.
Enekin, Wilco Johnsonenekin. Dr. Feelgood, bueno, gainera badaki tipoak alako joera arraroa daukela. Eta hortik ateratzen du soinua. Zuk ere oso era ezberdina daukazu gitarra jotzerakoan, horretan fijatu izan naiz, Bueno, Andoni, konektatu behar ditugu. Hau eta ura konektatu behar ditugu, eta hemen zarata pizkatxo bat ateatza tokatzen da. Nik entzun nahi nituzke, zure kantu batzuk hemen, segundu batzuk baldin badira ere. Bueno, zeiak aparteu eta momentu baten. Venga, venga, guazen. Kantuko ditugu eta egingo dugu orduan. Hemen Bueno. daukazu, zure Fender mitikoa orduan, ezta? Uipa, eta barkatu, eta hau, gaineko panpin txiki hau? Hau, naiz ni. Zeu zara. Edo, horrela baitu ikusten da. Eta hori nondi daukazu edo, nolaz daukazu hori hor gainean? Hau, aparetu zidan bere gonian Inigo Muguruzak. Aiba! Bai. Orduan Atera pixua genuen. dauka gaine orduan. Bai. Inigo Muguruzaren oparia da. Single bat atera genduen eta ginen bakoitzak proposatzea portadako irudia. Eta behar montatu zen bat collage bat, argazkiakin. Eta basan honena, patxi bajistia zen motoristia eta olako motor txiki batekin. Claro, motorrarekin. Txufuna beste bat, eta beria. Eta gero bakoitzak egin zegoen oparitu. Jo, Eta nik ordenoan, eta eukire beti, adibidez, gero nik eukiran zeigarrafia eta gerra, eta 30 urtien eukide nerekin antxe, leku baten gordeta. Eta gero bueltatu zinatenean berreskuratu zen nun. Bai. Eta nun, esan nahi nuke, baina gero kutsa batean gordetzen da, bidaiatu alizateko, hau nun joaten da kasu horretan orduan, Andoni. Atzian bere lekuan. Horrutxunea, bere lekuan gainera, bere lekuan. Jose detalle polita, Inigo Muguruzaren oparia eta beti hor daukazu. Kontzertu guztietan ateratzen duzu, gainera? Bai. Begira, hemendik aurrera orduan, azken kontzertuan ikusten zaituztenean jendeak, Muguruza berriz ere presente. Beti. Oso polita. Venga, guazen, zarata pixkatxo bat ateratzea. Pasa, hemendik. Itxartian kontako dizut, lehen galdetu diazu ia kontzertu guztietan eramaten denen muñeko tori ampli gainean. Bai, kontzertu guztietan eta betxikeri bagertu usaten lehenengo kontzertu izan zen Inigo Muguruzaren omenaldia joan duena Kafe Antzoki izan. Kafe Antzokian, bai, 2019. Bai. 2019an. Abenduak 17. Joe, nola gogoratzen duzun? Bere urte betetzeko eguna esan. Karo, bale. Eta orduan, nire non eraman hori, eta neukan, hori beteko lekuan tailerrian orden horreganian antxe utzitza, eta beti bezala presakin eta guzakin, astu. Wow! Eta jatu nintzen bilu bat arrenkan disgustua. Eta detxurion laguna zegoen lanian Donostian, zikuan bilua kontzertu ikustea, txarian deitzen iku behiz, nire tailerreko giltzak eute zian Murtriko taberna baten, eta guzak izan nion. Udalen utzoz, itziar baiatzen, berten itziarren mesedez, Murtrikura, aire tailer, o taberna honta eskatu giltzak, sartu nire tailerrea, ez utzon tailerra, ordenador gairian do, muñekitua hartu eta ekarri mesedez. Bole, zeiatuko naiz. Han juntzan. Eta iritsi izan Eguna aurrea, orduak aurrea, roioa, eta behar ginen, erte miarreinion jotea, eta ja, venga, aurrea. Hartu gitarria eta erten jotea, eta nabien, entre gauan izatea mikrua eta bidatzen nola, bila, eta udanean jende danen artian, Andoni! Amen! Eman zein muñekitu da, ipinen ampli gainean, eta zein joten, de puta madre. Beraz, zuen bigarren itzulera honen arrazoietako bat muñeko txori ere bada, Andoni. Bai, hori Horrek eman du beste alako bultzada bat. Bai. Ze ona. Venga, guazen, zarata apur bat atera behar dugu. Ez dakit, niri gustatuko litziake jo gutxienez, ez dakit, laino ilunak, edo horren hasierako riff hori entzutea, edo, ez dakit, ikusi, edo hor egiten duzun delayarekin, boga-bogan egiten duzun efekto politori, edo... Bueno, horre guztiak... Asko dira. Esaten dira, honekin. Hemen jarriko naiz. Venga, lehen da bizikoa, boga-boga. Eba. Ikusi, Andoni, ikusi! Lan iluna! Andoni Basterretxea, Delirium Tremens! Ja! Máquina! Zorionak, Andoni. Eskerrik asko.